Dau kuriosua, idatzi bat, osea, ulgorre gano, ya, mila batzen da, oiro eta marko, amarkadako uste dut. Kontxelio errektoretako eta batzar nagusetako hausnarketa bat, nola kooperatibetako langileak beraiek, ja, individualistak eta kapitalistak die, osea, erronka horretatik, nik uste dut ardura hori ez dela existitzen gaur egun, kooperatiba gehienetan, ez da Mondragon bakarrik, edatuta dagoen, baina nola individual, ez, azkenean gizarte baten isla da, orduan individualismoa askotan dala beharrak nahiko asetuta auketzunean, ez jatzu inporta igual, hainbeste inguruai, ez, baina lehen hori bazan, urrengo 50 urtetan, esan dut, arrasateko kasuan, Fagor Ulgorren eta Ularkoko hori da. Baina, gustatzen zaite, aipatu dezuna, ez, eta askotan esaten dena, ez, kooperatibismoak daukala beti maldagora, ba, inguru kapitalista, individualista, eta ala da, ez, orduan, eta gero, ba, erresa dela kritikatzea, printzipioak hor daudelako, bai, baina, bueno, kontua da, esan dezuzuk ere, ba, iparrorratza inoiz ez galtzea, ez, eta gian, ba, kooperatibismoak muskuloa indartzeko, eta itxaso kapitalistaren metafora gara jota, eta hor Mondragon zera, adibide oso sendoa da, eta horregatik da referentzia mundu mailan, esan dudana da, kooperatiba bat koitza, irla bat izatearekin nahiko lan, baina mugimendu kooperatiboa indartzeko horre idealena da, irla horiekin artxipielago bat sortzea, ez? Lan kooperatiba bat, kontsumo kooperatiba bat, energia kontsumoa dela, eta horrela pixka bat indartzea, ez?